Arratsaldeon danori, ongi etorriak gaurko txiotesiaren 7. edizioko sari banaketa ekitaldi honetara. Pozgarria da zuek hemen ikustea. Ni Arantxa Aldezabal Roteta naiz, gaur egun UEU-ko talde eragileko kidea eta ikerketa batzordeko, bueno, arduradun koordinatzaile edo behintzat kidea baita ere, bai? Gaur UEU-ren ikastetxe nagusiko ateak zabaldu ditugu, esan bezala, tarte polit bat eskaintzeko txiotesiari, eta batez ere, ba, lehiaketan nork irabazi duen jakiteko, ez da? Baina, oraindik pixka bat ere itxoin beharko dugu, urduri gaude, danok irrikitan jakiteko, baina, bueno, ezin dut aukera galdu zuei pixka bat kontatzeko, ba, ikerketa arlotik UEU-k egiten duen guztia, bai? Orduan pixka bat entzun beharko diazu eta eutsi zuen nerbioi. Bueno, alde batetik, ez dakit badakizuen, baina gogorarazi nahi dizuet, bueno, UEU 2022-az geroztik Euskal Autonomia Erkidegoko Zientziako, Teknologiako eta Berrikuntzako Euskal Sareko agentea dela, bai? Horrek inplikatzen du UEU-k ere ikerketa proiektuak eska ditzakela bazkide modura, bai? Eta hortik sortu zen edo hortik martxan jarri gendun ikerketa batzordea, bai? Batzorde honen helburu nagusia da UEU-k nolabait jorratuko dituen ikerketa lerro estrategikoak definitzea, bai? Eta batzordetik horiek sustatzea. Bestetik, dakizuen bezala, zientziaren, divulgazioaren alorrean, UEU-k ere lan handia egiten du, bai? Adibidez, ikertzaile euskaldunei, urtean, ia 400 elkarrizketa egin dizkiegu UEU-tik. Iaz, ikerlari podcasta ekoiztu genduen, hau da, bertan ikertzaile gaztea gonbidatzen ditugu, gai baten inguruan hitz egitera, gogo eta egitera. Bestetik baita ere ikertzaile senior edo veteranoei ere dokumentalak egin dizkiegu. Pixka bat euskarazko ikerketan aintzindari izan diren UEU-kide kutxunei, nolabait esateko, esate baterako Jose Ramon Etxebarria fisikariari edota Mariluz Esteban antropologoari, bai? Bestetik ere ezagutuko duzu ziurrenik akademiatik plazara ekitaldi divulgatibo bat egiten dugu Bilbon, oso formatu, ez dakit freskoan, atseginean, Bilbon elkartzen gara, eta ikertzaile, batez ere ikergazte batzuek gonbidatzen ditugu beraien ikerketa modu laburrean eta kontatzera. Eta barredromoa ere, ezagutuko duzu, duela gutxi egin delako, eta azken finean bertan zientzia eta umorea uztartzen ditugu bakarrezketa zientifikoen bidez. Bestetik, badakizue UEU argitaletxea ere bada, eta ikerketa lanak publikatzen ditugu Uztaro, Giza eta Gizarte Zientzien aldizkarian, Osagaiz, Osasun Zientzien aldizkarian eta Kondaira Historia aldizkarian, bai? Bestetik ikertzaileei beraria zuzendutako formazioak ere eskaintzen ditu UEU-k. Eta bigarren urtez, adibidez, eskaintzen ari gara doktorego eskolatik, doktoregoa egiten duten ikasleei propio zuzendutako formazio ikastaroak, bai? Horietaz gain, baditugu zenbait tresna ikertzeko ere baliagarriak direnak, ba? Ezagutuko duzue Inguma, Euskal Komunitate Zientifikoaren datu basea, edota Artizarra, profesional eta ditu euskaldunak nolabait biltzen dituen sare soziala. Bueno, UEU-ren beste egiteko garrantzitsu bat da ikertzaileentzako topaguneak sortzea, eta nola ez, hor adibide nagusiena daukagu bi urtetik behin antolatzen den ikergazte. Nazioarteko kongresua da, eta horrez gain, topaketak, jardunaldiak ere antolatzen dira sail desberdinetatik, noski gai desberdinak jorratuz, bai? Informatikariek beraien topaketak, hizkuntzalariek, historialariek, matematikariek, ekonomialariek, natuzentzietatik baita ere. Eta pixka bat ikergazterekin lotuta gogorarazi nahi dizuet azkeneko 2023ko ikergazten ikerketa proiektuen deialdiaren berri eman gendula, ikerketa proiektu deialdi berri bat sortu zen, badala bekin batera,
eta nolabait helburua ere ikertzaile euskaldun gazteei ikerketara sustatzeko ba aukerak ematea izan, bai? Eta gaur gurekin dauzkagu ba lehiaketa horretako irabazleak aurkeztuko dizkizuet zeintzuk diren, Euskal Herriko Pottokaren jatorria eta ondare aztertzeko proiektua aurkeztu ziguten eta eurak izan ziren esan bezala irabazle eta gaurko protagonistak. Alde batetik, Miren Ira eta Orbegozo, bera Kopenhagen dago, ez dakit entzuten gaituzun, Miren. Ongi etorri gaurko ekitaldira. Oian hemen Mendizabal Zandoniz, hemen txedaukagu, eta Sofia Marcos Basagoiti. Miren Iraetak biokimika eta biologia molekularreko gradua du, masterra bioinformatikan eta doktore gai da arkeologia eta arkeogenetikan. Oiane Mendizabalek historiako gradua du, ondare eraikia zehar berritzeko, birgaitzeko eta kudeatzeko masterra eta doktoretza aintzinetako zientzietan. Eta Sofia Marcosek berriz biologia gradua du, masterra analisi klinikoetan eta doktoretza, biomedikuntza eta biologian molekularrean. Duela gutxi gainera, beraz zorionak. Sofia, ba, zure doktorego berriagatik, bai? Bueno, ikusten duzue gaurko beraien hitzaldia, beraien proiektuaren izenburua, Pottoken ikerketan trostan, disiplinarteko ikerketa baten esperientzia. Bai? Ba, zuena da hitza. Entzuten zaigu orduan, bale. Gure helburu nagusia izan zen, ba, Pottoken jatorria eta ondare eta bueno, ba, pixkat dialdia ezagutzen ez badezue, guri primeran etorri zitzaigun, ze dotorego tesia egiten hiru gutxienez hiru partaide behar ziren dialdira aurkezteko eta gainera ba gutxienez bi zientzia arlo desberdinetako ikerlariak izan behar ziren, ez da? Eta ba guretzat aproposa izan zen. Proiektua 18 hilabetetan zehar garatuko den zerbait da eta bueno, ba, proiektu originala nen ikusi dezakezuen bezala, ba, Zoom bileren bidez hasi ginen dokumentua prestatzen. Bai, ondo itzia zuen? Bueno, eskatu dugu pixkat gure buru ere bai aurkezteko, ni Miren naiz, ikastegietarra izatez, eta pixkat nire karrera hau saltzaldea, batxilergoa bukatzean beste asko bezala burutzen ditu nintzen, eta guatzen naiz lehenengo karrera biokimika jatula, baina bigarren aukeran eukimian antropologia eta gero historia, eta letra eta zientzen arteko duda hortan egon. Azkenen, ba, biokimikan hartu zutean lehenengo aukeran, eta ea egon nintzen laburtez lehioan, karrera bukatu eta beste gurutze bide batean sartzeko. Orduan, enteatu nintzen, gustoko nitun bi arlo lotze zitun zientzia bat existitezala, nahiko berri esana, arkeogenetika, eta pixkat artikuluk irakurtzen eta barrasi, eta antzinako deneakin lan itezun laboratetegi batea praktikak itea jutea erabaki nin. Eta hola ese Dinamarkako Historia Naturaleko Museotik erantzun zitean, da ordutik aneo naiz, bai laro gorategin, baita ba, analisi bioinformatikotan eta lanen. Eta, bueno, honez gain, sei hilabetetako Islandiako Decode sekuentziazio enpresa juteko aukera izan nun, mundun datu genomiko gehien produzitzen ustro da, eta handik gertatu nintzen, horretzat, ez bat azteko eta genetikan, Kopenhageko Unibertsitatean eta Uniñeko Unibertsitatearen artean. Doktoretzako azken urte hortan, Pottoka proiektuen parte hartuko gogurita edo. Eskerrik asko Arantxak egin digu aurkezpen txiki bat, baina hori nun ere sakontzea, nola iritsi geran Pottoken proiektu ontara, ze azkenean etzen gutako inoren ikergai nago bertan egin dugu.
Nik Sofia eta Mirenekin alderatuta nahiko badirudi ur tegnun, historia. Ero pixkanaka, pixkanaka, ba, konturatu nintzen historiaren barruan ere bazeudela zeuden esparruak eta hori izan zen arkeologia. Esateko pixkanaka pixkanaka bertan zentratzen joan nintzen, bai baita ere Arantzaiker esperientzia hartuz, hasieran bolondario bezala, baita ere proiektuak zuzentzen eta doktoretza egin una intentsa batez ere eta bertan negola ba deialdi honen kontaktuzun Mirenek nahi nuen parte hartu eta Nik biologiako gradua egin nuen EHU-n, gero masterra Bartzelonan egin nuen, analisi klinikoen inguruan. Eta bertan nengoela leutzemiaren ikerketan zeuden talde baten hasi nintzen praktikak egiten, eta horra hasi nintzen batez ere omiken munduan. Bioinformatikaren gatik jakimin handia sortu zitzaidan, eta orduan ba doktoretza omiketan jarraitzea erabaki nun. Eta ba, azkeneko hiletan nengoela ja, tesia idazten, ba, Mirenek idatzi zidan, Potxoken proiektuan parte hartzeko, eta ba, horrekin hasi ginen. Eta pixkat, hola, sarea edo azaltzeko, oso informalki hasi zen, oiritsi zitzaigun behintzat guri ontan parte hartzeko modue, nire aiten aldeko familio azkari baten hasi zitzaiten Aitor Lenguzue pixkat haren eta potxokazalen arten zituzten kuriositate eta galdenen ingurun izketan. Eta Aitor da Zapeko zuzendari, Zapega Zaldibiara larko potxoka elkartea. Eta zenbat urte damazkie potxokak zaintzen. Hauek Arantzairikin harremanetan jarri zien eta Jesus Altunakin batea antzinako 400 zaldi ezur identifikatu zituen, brontziarotik hasi eta erdiaro arte. Orduan laginak zenbait galdera eta gogoa bagenitun, baino diru falta ere bai. Orduan hola xegun baten UEUko disiplinarteko bekan berri eduki genuen eta sarea zabaltzen eta proiektu pixka gehiago definitzen hasta erabaki genuen. Arantzadiko Pedro Kastainosekin itzein eta arek zaldi arrastoak topatu zituen hartzi eta zaldua azarnategitako zuzendarikin Oiane arkeologokin jarri zigun harremanetan. Baina oraindik etxekotze prozesutan jakintza zeuken norbait falta zitzaigun. Eta Andon Estonba genetikaren bidez Sofiren berri izan genuen. Eta hola xe elkartu nien, hiru ikerlari gazte galdera fotolo bat eta diru laguntza deialdi baten bueltan. Pasan ez? Eta bueno, potxoka gure artean aspaldia denik daula itxu izan dugu askotan, eta bere jatorri inguruko zenbait kondaira ere baditugu. Ikusten ez, Mari Jainkosa beak, potxoka egondunaren gainean diraiatzen mentzun, koba, bere sugurdin, bere bi potxoka egalarik izena ere batzuen, Iesu eta Rabi. Eta kaliko jendek inbiditan bidatzen mentzien Mariri, haiek bi oinen gainen gizakin pausen ibili bertzulako eta Mari berriz zaldi gainen egan zin joalako. Eta hala egun baten Mari potxoka kumez adunako baritu zizien marru eta leharri. Eta hauek marru eta leharri nahiko basatiko mentzien eta ustea ezin izko eto mentzitzaien garaik hartako nekazariri. Alaxe, neskatila bihotz onkuretatik espezializan omen zuen azkenen marru potxoka eta ordutik eta larretan omen da bizte. Eta kondegatik asko urruntze ez dien zenbait baiestapen ere ikusten ditu potxokan jatorri ningurun, Euskal Herriko labak arten Ekain, Santu Mamine eta Etxeberriko tan adibidez Alimarrazkin arrastoak azaldu izan zaizkigu ez da. Baina, paleolitoko marrazkitan azaltzen den zaldi hori ezagutzen den potxokan den edo ez ikertzeko dago, oraindik. Guri jarraika datorkigun galdera potoloa da
bai, otxoka gure artean aspaldia nik dago, baino noiz. Hori da, orduan, galdera potoloietaz kostiente izan da, eta ikusita deialdiaren baldintzak nahiko mugatuak zirelak, bai ekonomikoki eta baita denbora epearen handik ere, esango nuen, bueno, bagoazen saiatzera, abia puntu bat jartzen behintzat, ikerketa hildo honi hasiera emateko, eta hemendik gero ea proiektua handitzen eta garatzen joan daiteken. Orduan, deialdiaren ezaugarriak ikusita, helburu batzuk finkatu genitun. Hemen ikuste dituzuenak idatzita, aztarnategietan, duela 2000 urteko aztarnategietan topatutako balizko potxoka horien identifikazioa ikustea, lagintzaren ADN-a ongi kontserbatzen den edo ez ziurtatzea, itxura zaldi edo potxokenak diren horiek benetan ADN-aren bidez ziurtatzea ala diren edo ez, eta aber zehaztu baita ere zaldi txikitaz hitz egiten ari garen edo potxoketaz hitz egiten ari garen, ze gaur egun oraindik ezin dugu jakin ziurtasunez. Behin hortan sakonduta ere, ea animalia horiek elkarren artean lotura genetikoa badaukaten, hurbil dauden, urrun dauden eta bar, eta konparatzea iraganeko beste leku batzuetako zaldiekin baita ere antzekotasunak dituzten bai edo ez. Eta helburu nagusienetakoa azkenean datu guzti hauek amankomunean jartzea, ba, bai interpretazioa aztarnategiaren interpretazio osatzeko, baino etorkizuneko ikerketak ere abiatzeko. Beraz, hau proposatu genuen, badirudi UEU-ko epaimahaiei gustatu zitzaiela eta arrakasta izan zuela, ze irabazleak izan ginen, egia esateko nahiko sorpresa izan zen guretzako, ze hori, elkar ezagutzen ez ginen hiru ikerlari bat batean bilabetetan Zoomeko bileren bitartez proiektu bat egin ondoren traizen eta bar, ba esatea, bai lortu dago, aurrera goaz, ba horra hasi ginen pixka bat lanean. Eta lehen esan bezala, lehenengo pausoa zein izango da, balanduko diren lagin horiek lortzea. Laginak bi motatakoak izaten ari dira, alde batetik zaharrak, duela 2000 urtetakoak, behintzat abia puntu hori markatu genuen. Nafar Pirineotako bi aztarnategietatik atera ditugu laginak, ni zuzendari naizen bi aztarnategi arkeologikotatik. Biak daude erromatar galtzada baten ertzean kokatuta, eta zaldien presentzia beste lekuetako batzuetakoa, baina handiagoa da azkenean garraioarekin lotutako guneak direlako. Beraz, lehenengo gauza da hezur horiek eskuratzea, indusketa arkeologikoaren bidez. Urrengo pausoa izango da, eskuratzen diren hezurtzar guzti horietatik identifikatzea zeintzuk diren balizko zaldi txiki horienak, horretarako leno Mirenek aipatu duen Pedro Castañosen laguntza izan genuen identifikazio hori egiteko, eta ja behin laginak hartuta urrengo pausoa izan zen. Ikusten duzuen bezala, prozesu guztia ere geografikoki mugitzen junda, hasi gara Nafarroko Pirineoetan, Arantzadiko egoitzara eraman genituen ezurrak han identifikazioa egiteko Donostiara, eta urrengo pausoan ba, Gasteizera junginen, Miren eta biok ezurroien laginketa egitera. Hoxe, bortxe junginen zaldi ezurrekin biomix laborategia, eta ba, elburua zen hortzetan metapodio horiek DNA erauzteko larkatzea. DNA erauzteko 100 miligramo baino gutxiko behar ditu, eta gure elburua zen DNA oberen konserbatzeien ezkuzati horiek labinkatzea. Hortzun kasun, hauek ikustitu zuen horiek gizakinak die, zaldin arazik ondigo die, baina idea bat iteko, hortzun kasun horiek ustraile labinkatzea, DNA hobetu konserbatzen dalako bertan, eta ezur luzien kasun zati trinkoena edo lurtzen saiatu ginen. Eta hau da pixkat, duzatzen zuen nolako laboratzia dan biomitxekoa, ere? Antzinako dinak ikan egiten horri garrantzua da kontaminazio ditu. Zaten, azken zinen, denea edozein lekuetan dago. Eta gure laginak ez ditugulako nahi, ba, gaur egungo deneakin kontaminatu, ez da? Eta, beraz, laboratorio bereziki garbi batzuk egiten deulan, horri ikusten dituzten ba, buzo, guante eta parafernalia guzti horrekin. Pasa mesez?
Eta behin ezurra laginkatu eta xietuta genitunean, dena erauzeko prozesua edo hasi zen, eta oia Kopenhageko laborategin edo iten nahi geha, eta dena erauzi hori sekuentziazioa iritsi bitartean hainbat pauso daude. Eta zenbaitetan badirudi dala prozesu lineal bat garbia, polita, genea liburutegik eraiki, hauek amplifikatu, kontzentrazioa neurtu, sekuentziatu eta bale. Pasa? Baina egunerokoa beste lakoa daera bat. Askotan pausutan atzea inberri zate deu, gauzek errepikatu, aurrera berriz eta bar, eta bar. Eta pixkat, prozesu ze hortan gaude. Vale, eta bueno, ba, beste alde batetik gaur egungo potxoken odolagina jasotzeko, ba, Aitorrira eta Mirari intzarekin adostu genituen irtera batzuk, haiek urtero heldutasunera heldu diren potxokak batzen dituzte ba, zenbait neurketa hartzeko eta paternitate frogak egiteko. Eta orduan, ba, bueno, ba, Itolosa eta Azpeitira joan ginen, eta guretzat izugarrizko aukera izan zen, ze, jabe desberdinetako edo ustiapen desberdinetako potxokak elagindu ahal izan genituen egun berean, leku batean, eta gainera, bageneukan aurretik haien zuhaiz genealogikoko informazioa, orduan odolkidetasun basueneko individuak hautatu ahal izan genituen. Horretarako Iñigo Paskualen lagun zigun, ba, bertara hurbildu zen albaitariak, bestela guk ezingo genuke hain erraz odola atera. Gerora geratu ginen pentsatzen, ba, igual baita interesgarria izango zela, iparraldeko zeinbait potxoken lagina jasotzea, orduan ba, iparraldeko Potxokazaleen federazioakin adostu genuen beste asteburu bat, eta ba, Itxasu eta Azkainera joan ginen, beste hainbat lagin jasotzera. Eta, bueno, ba, laborategiko prozesua baita dauka honek, Miren ekazaldu bezala, ba, gaur eguneko laginekin egin beharreko pausuak, ba, ez dira agian nahin komplexuak, antzinako ADN-a erauzteko eta sekuentziatzeko behar diren bezala, baina, bueno, ba, hau ba, EHGune egingo da, eta behin datua jasotzen ditugunean, bai antzinako ADN eta gaur eguneko ADN-enak, ba, ikusi beharko dugu, holan laburki ezen da, bai, sekuentzien kalitatea ona den, antzinako laginekin, ba, ia zein den degradazio maila, eta ba, lagin horiek referentzia genomara mapeatuko ditugu, zaldiaren referentzia genomara, eta gainera uste dugu, ba, aukera izango dugula, ba, beste, oza, orain arte sekuentziatu diren beste zaldi eta antzerako arrazen sekuentziekin konparatzeko, eta bueno, ba, gero ba, analizien interpretazioa izango dugu. Hori da, baina azken finean gaurko egunerako interesgarri izan daiteke gure ikerketaren proiektua, nun gabiltzan, zer egiten nahi geran eta bar, baina baita ere nahi genuen pixka bat gure bizipen eta esperientziak partekatu, izan ere nik uste tiruroi tokatu zaigula gure gandik oso arrotzak diren esparruetan lan egitea. Ba, multidisziplinartasunak eskatzen duen bezala, eremu batzuetan oso eroso sentitzen gera, edo badukagu esperientzia, baditugu erramintak eta bar, baino tokatzen zaigu momentu batzuetan, prozesu batzuetan parte hartzea, ba gure konfor esparrutik edo kanpo dagoena. Eta orduan hautatu ditugu bakoitzak ba pixka bat bizipen horietako bana behintzat zuekin gaur partekatzeko. Nire kasuan adibidez, nik historia Gasteizen ikasi nuen Letren Fakultatean eta justu parean zegoen Laskarai zentroa deitzen dena, bertan egin genuen ADN, osea, zaldi edo potxoka zarren ADNaren laginketa. Eta ni egia esateko enegoen sekula deneko laborategi baten egon. Osea, fizikoki hain gertu, baino aldi berean hain urrun lan egiteko moduaz eta. Neri
asko harritu nindun edo, ze protokolo zegon ADN-eko laborategi honetan garbitasun maila bermatzeko kontaminazio eza, jantzi zenbat guante ikutu erabili bota, ni harrituta galdetu nintzen eretzako, eta egia esateko ikaragarrizko esperientzia izan zen ere, ze galdetu ziatena, zuk nahi dezu barrua sartu? Baina, zergatik ez. Hor, astronauta ez dela mozorrotu, hor ezkerreko argazkikoa ni naiz, eta esan nun, segurenik ez dut izango nioz aukera olako beste zerbaitetan parte hartzeko, osake aurrera. Eta bueno, hortxe izan nintzen, eta egia esateko esperientzia oso aberasgarria izan zen, niretzako behintzat, Mirenen laguntzarekin, Miren da beste eskubikoaren, Miren badakit ohituago dagoela horrelako lanak egitera, baina niretzako izan zen beste unibertso batera garraiatzea bezala. Bai, bueno, netzat proiektu honen ekarpen handie Oiane, Sofi eta inguruko sare guzti ezautziaz gain, eta Potxoka behan ingurun ikasteaz gain, bat 8 urte atzerri nion ondoren Euskal Herrin ere ikertzen hasteko aukera izan da, eta Oiane ezagutzari esker Arantzadin egon aizpare bat hilabete tesiko lan batzuk aurreatzen, eta bertako historialari eta arkeologok ezagutzen, eta bueno, zentxun intzitean ongi etorri eta txoko bat haien ofizinan, eta banetako goza bat izan da etxaola itzultzea, ez? Eta egia esan, deialdia prestatzeko garaian, eta geroko prozesu guztian euskaraz eztabaidatu eta idazteko aukera eman digu proiektu honek baita. Oian eta Sofi igual oitxugo daude euskaraz lan iten aitzeaz, baina nik ikerketa aurretik euskaraz ez dut behin egin. Eta, bueno, berez euskaraz hitz egiteko bat ez zailtasunik ez duten arren, ba, lanen inguruko hiztegi asko faltatzen. Eta batzutan hor ingleseko hitzak eta sartitut, eta badaude zenbait hitz, ba, euskaraz existiture ez dienak iten. Eta bueno, hortxe goaz, ba, hitzak enetan konsultatuz, batzutan inventatuz eta aurrea. Bai. Eta bueno, nik ekarri nahi nuen topaketa hauetan bizi izan ditugun esperientzia, bueno, edo anekdotak, claro, azkenean Potxokak gehiengoak aske egotera bituta daude, orduan bat Tolosara eta Azpeitira hurbiltzen zarenean, ba, astoratuta zeuden, pixkat, beldurti baita, ordan, ba, bueno, hainbat neurketa egiten zaizkie, eta kasu batzuetan, bazen nahiko erreto handia mantzotzea animaliak. Eta, bueno, ba, hori, gero, Potxoka jasan ditun arazoen gaitik, ba, kalifikazio bat ematen zaie, ez da, heldutasunera heltzen direnen, eta baloratuak izaten dira arrazaren ezaugarrien arabera, eta niretzat hori ba, guztiz berria zen, enekien abereikin horrelako gauzak egiten zirenek, kalekatua garelako tamales. Eta, bueno, ba, beze zerbait aipatzeko, komunikazio eta divulgazio guzti hau, aukera ematen, osea, kristona aukera da, horrelako gauzetan trebatzeko, nitezian zehar eskapatu egin naiz, horrelako beharrez, eta orduan, ba, orain entrenamendu itzela izaten ari da, eskertzen dizuet, benetan. Eta, bueno, ba, hori, azken finean, izan da gure esperientzia, eskerrik asko, beste behin aukera ematea gaitik, ez du nahi azkeneko diapositibara salto egin. Vale, listo. Ba, eskerrik asko zuei, hirukote, egia esan plazer bat izan da zuei entzutea. Eta pozgarria baita jakitea esperientzi politea bizi izan duzuela. Enekien ez zenutenik elkarrez hautzen. Orduan harrigarria da, ze ematen du kriston konplizitatea daukazuela zuen artean. Eta egia esan, bueno, ba oso pozgarria. Egia esan irrikitan egongo gea zuen emaitzak urrengo ikergazten ikusteko. Eta zorte hon ona sekuentziazioekin eta kontu guztiekin ze badakit zer den hori esperientziagatik eta danetari gerta daiteke. Oso ondo, bueno, txiotesi zazpiarekin gaude, sari banaketan gaude, baina oraindik irabazleak zeintzuk diren jakin aurretik, ba
pixkat azaldu nahi dizuet zergatik antolatzen dugun txiotesia. Bai? Azken finean aurretik aipatu dizkizuedan guk antolatzen ditun ba, nolabait jarduera guztiak ikerketari begira, ba, txiotesiarekin lortzen duguna da baita ere ikertzaile gazten lanak gizarteratzea. Bai? Gizarteratzea ba, gaur egungo ba, formatuetan, sare sozialetan den bezala, eta izen bat jartzen diegu, aurpegi bat, eta nolabait, hori, dibulgazio zientifiko hori euskera sustatzeko, baino sare bidez ba, hau egiteko aukera ematen digu txiotesiak. Bai? Egia da, txiotesia antolatzeko aurten ere, EHUko Kultura Zientifikoko Katedraren laguntza jaso dugula eta asko eskertzen dugu beraien babesa hemendik ba eskerrik asko. Eta jakin nahiko genduke aurtengo edizioak zer eman duen eta horretarako Zurine Etxanubesola gurenek kontatuko digu bera izan baita txiotesiko koordinatzailea. Bai? Bueno, badakizuen bezala, maiatzaren 14an izan zen, ondo entzuten da? Bai, maiatzaren 14an izan zen txiotesia lehiaketa. Aurten dagoeneko 7. edizioa egin dugu, 2013an sortu genuen, eta egia da urte hauetan ba, jaso dugun usta, ba, emankorra izan dela, ikaragarria, aberasgarria, eta baliogarria, eta beharrezkoa baita ere, azkenean, akademian, aipatu da, partekatzen den jakintza hori edo ba, gizarteratzeko bidea eskaintzen dugulako. Esan bezala, ba, maiatzaren 14an, 38 Euskal Ikertzaileek parte hartu zuten txiotesia lehiaketan, hor joango zarete ikusten apurtxoa parte hartzeak, eta, bueno, apurba profil bat edo aipatzearen, esan behar da batez ere, emakumea izan zela parte hartzailea eta doktore gaia. Horrez gain, 70% gutxi gora bera lehen aldiz izan zen parte hartzailea txiotesian, beraz, ba, hor badaukagu baita ere, ba, ikertzaile berriak eta ikerlerro berriak ezagutzeko aukera izan dugu. Unibertsitate, desberdinetan tesia egiten edo egin duten ikertzaileak izan dira, batzuk aipatzearen, ba, Euskal Herriko Unibertsitatea, Paueko Taturrialdeko Unibertsitatea, Mondragon Unibertsitatea, Deustuko Unibertsitatea, Miamiko Unibertsitatea, Milanoko Politeknikoa, hauek hainbat eta hainbat ikertaletakoak izan dira, Polimat, Lebila, Pafit, Nor, bueno, Ikeresi, pila bat ikertaletakoak, eta egia da aurten, hori da, tesin jakintza esparrua oso anitza eta zabala izan dela, eta batzuk aipatzekotan, ba hemen dituzu soziologia, antropologia, genetika, hizkuntzalaritza, kimika, biologia, informatika, fisika, zuzenbidea, bueno, oso abaniko zabala. Egia da oso argazki ederra atera dugula, eta bueno, edizio guzti hauetan 370 euskal ikertzaile ezagutzeko aukera izan dugula, eta horrek ba, indarra eta ilusia ematen digula ba, aurrera begira ere ba, ildo honetan lanean jarraitzeko. Eta orain, Arantxa, barriro ere zure txanda. Eskerrik asko, Zurine. Bueno, ba, egia esan uzta ederra, poza ematen du entzutea, eta zuk diozun bezala horrek jarraitzeko indarrak ematen ditu. Bueno, gure epaimaia aurkeztu aurretik, orain bai, lehenengo saria, publikoak ematen duen sariaren berri emango dizuet. Azken aste honetan, Twitter eta Mastodon bitartez, jendeak bozka emateko aukera izan du, eta horren emaitza dagoeneko badaukagu. Bai? Beraz, aurtengo txiotesia 7ko publikoaren saria irabazi duen ikartzailea da, Alejandro García Domingo Aldama. Bai? Eta bere izenburua, bere lanaren izenburua, TEDCBIC, zentrosomaren bikoizketan eta egonkortasun genomikoaren mantentzean duen rola aztertzen. Zorionak Alejandro, pena da, ezin izan du etorri, baino txalo bat, Alejandro rentzat. Hori da. Zorionak eta saria helaraziko diogu, baina bueno, ba, hementxe lehenengo saria.
Benetan, imaginatzen dut, lan zaila izan dutela, epaimaikideek, aurkeztu diren lan guzti hauen artean onenak zeintzuk diren aurkeztu, ba, nolabait hautatzen, eta gogoraziko dizuet zeinekin duen lan garrantzitsu hori, zein izan den, ba, Boskotea. Bai? Alde batetik, Bittor Alonso Fradua, kazetaritzan lizentziatua da, EHU-tik, komunikazio politiko eta enpresarialean du masterra, Camilo José Cela Unibertsitatetik, eta komunikazioan da doktore, EHU-n doktoratu zen. Gaur egun EHU-ko kultura zientifikoko katedrako komunikazio arduraduna da. Txiotesia lehiaketako 5. eta 6. edizioetan parte hartzailea ere izan da. Bestetik, Galder González Larrañaga, geologia ikasi zuen EHU-n eta primatologia Bartzelonako Unibertsitatean. Euskal Pentsamentu Kritikoa 20. eta 21. mendean masterraz gain, UEU-ren Humanitate Digitalen aditu titulua ere egin du. Dibulgatzailea eta wikilaria da eta gaur egun doktore gaia da EHU-ko Filosofia Fakultatean. Bai, azei bilbide dibertsoa dauken Galderrek. Maite Luengo Agirre, artearen historian doktorea da, EHU-ko Arte Ederren Fakultatean gaur egun irakaslea. Euskal Herriko Arte Garaikidea ikertzen du genero ikuspuntutik. Gaur egun UEU-ko talderagileko kidea da, sartu berria, eta txiotesia lehiaketako 5. eta 6. edizioko parte hartzailea ere izan da. Ondoren Jone Michelena Sánchez, biokimikan lizentziatua da EHU-tik eta biologia molekularrean eta biomedikuntzan da doktore, baita ere EHU-tik. Iker Basque ikertzailea da genetika, antropologia fisikoa eta animalien fisiologia sailean, baita Euskal Herriko Unibertsitatean. Eta azkenik 5. Olatz Perez de Biñaspre Garralda, informatikaria eta hizkuntzaren azterketan eta prozesamentuan doktorea, EHU-ko irakaslea eta ikertzailea da eta baita UEU-kidea ere. Txiotesia lehiaketako lehenengo, 3. eta 4. edizioetako parte hartzailea ere izan da. Bai? Gaurkoan, jende asko kutxe egin digu, baina behintzat epaimaikide bat gure artean dugu, ordezkaria, Maite, eta orain zuri dagokizu, ba, sari garrantzitsu batzuk ematea. Jarriko dut baita ere, ne? Bai, garantza, ba, lan desente egin dugu tuitak, ariak irakurtzen, asko disfrutatu dugu, baita ere. Zaila izan da, erabakitzea, bai, maila altua dakau gure ikertzaile gazteen artean, eta maila ona ikertzeko izateaz gain, komunikatzeko gaitasuna ere paregabea da. Orduan, hori dela eta, ba, lana, horrek, ba, saildu digu lana, baina gogoz, hartu dugu gogotzu. Hala ere, bueno, aitortu beharra dakat, naiz eta argi dagon gure ikertzaileek badakitela ondo komunikatzen, irudi aproposak erabiltzen, ikusi ditugu gifak, emojiak, tesietako gaiak laguntzen. Hala ere, badaude partaide pare bat, egonda bereziki azpimarratzekoak izan direnak. Bileran geundela, hasieran bazgenekien nola heldu, hainbeste proposamen interesgarrirekin, eta erabaki genuen bakoitzak pare bat izen botatzea, bai, badazkagu bi kategoria, originalena eta ulergarriena, eta proposatu genuen bakoitzak bizpairu izen botatzea. Eta orduan, ohartu ginen izen batzuk errepikatzen zirela. Hori esan da, bai, ikusiko gaber zeintzuk direzen, ez? Sariekin hasiko gara, eta horretarako lehendabizi emango dudan saria izango da txiotesia 7ko ikerlari originalenari. Bai? 300 € irabaziko ditu ikertzaile honek, eta hau da Maider Galardi Fernández de Agirre, zein da bere tesia, Euskal Gatazkaren ertzetako biolentziak. Maider, mesedez, zorionak. Hau, zuretzat, diploma. Bai.
Zorionak, azpimarratu nahi dut, ba, pixkat bileran, ez, komentatu genduna zure ariaren inguruan. Guztiok ados egon ginean, Txiolandia aktibatu zenuela, horrekin gure parte hartzea sustatu zenuela, eta hori asko gustatu zitzaigun, baita ere aipatu gendu nola, ba, tesiaren parte, funtsezko parte bat dan, defentsa egitea bukaeran, eta zuk ba, Txiolandian zure defentsa propioa egin duzu nola bait. Hortaz, zorionak, eta galdetu nahi nizun baita ere, ez dakite, esperientzaren inguruan, zeo zer partekatu nahi duzun, edo ari horiek sortzerakoan nola bururatu zitzaizun ideia, hitz batzuk esan nahi badituzu, ba, ongi etorriak. Bueno, pues eskerrik asko. Eskerrik asko ueuri, eskerrik asko ere parte hartu zuten eiz. Banekin oso argi buruan ze nahi nunin, ja hirugarren aldia zan txiotesian parte hartzen nula, hainbeste guzta ez zaite astebete aurratu nintzala. baina, bueno, gero errekapitulatu nun eta jazta, ja, egun egokian, ja ezin nintzen bombardeoa egiten, baina eskerrik asko ere parte hartu zuten 100 persona ikusi eta bezakite, kateatu ziala historiara, iruitze zaitelako, bueno, ezagutza eta jakintza ez dela zerbait pribatua, baizik eta guztion artean sortzen dugun zerbait dela, eta naiz eta gero tesian ere izenean jungo dan, ba, jende asko egin dula ekarpena, bai, irakurri ditua liburu eta artikulu guztiengatik, baina batez ere tesian parte hartu duten emakumeengatik eta inguruan dakaten jendeagatik, lagunengatik, ide feministengatik eta bar. Orduan bazan ni obsesionatuta nago tesiaren hasieratik zerbait irakurterraza izaten. Eta hau bazan devoluzio ariketa bat, ba, batez ere tesian parte hartzen duten banere emakumeentzako. Orduan, hoxe zan helburua, ezakite ulertu zen, baina behintzat originala izaten asmatu dut. Asike hoxe zan. Zorionak. Bai, ba, bukatzeko soilik ikertzaile ulergarriena norri izan den jakitea falta zaigu. 500 euroko saria eramango du eta hau da Maitane Martinez Agiluz eta bere tesiaren izenburua, ikusiko dugu luzea dela, baina oso ulergarri egin du aria. Parkinson gaixotasunaren diagnosi goiztiarra eta prognostikoa, biomarkatzaileak identifikatzea ikaskuntza automatikoaren teknikak aplikatuz. Zorionak, Maitane. Bai. Maitane, zuri ere komentatu nahi dizut pixka eta berre, ez denolako ideiak, ez, atera ziren bilera horretan, epai maikideen artean, eta zure kasuan azpimarratu genuen, nola ba, doktoregai izandako guztioi gertatu zaigun esperientzia bati erantzun zenion, ez, norbaitek beti galdetu digu lagun batek, familiako senide batek edo, zertan ari zara, zein da zure ikerketa. Egoera horrekin identifikatuak sentitu ginen, eta horren simulazio bat edo, ez, proposatu zenuen zure arian, oso ondo primeran azaldu zenuen, eta ba, era argian azaltzegatik, ba, ona hemen, ulergarrienaren saria. Maiderrekin esan bezala, ba, galdetu nahi dizutea pixka zelankoa izan zen esperientzia, nondik etorri izan ideia horrelako aria sortzeko, ea zeo zer kontatu aldi guzun. Bale, ba, lehenengo esan beharra daukat, mi esker txiotesia antolatzeagatik, lehen aipatu zuen bezala ba, nola, gizarte eratzea, gure jakintza gizarte eratzea posible da proiektu hauekin. Eta bueno, nire deia komentatu zuen bezala, ba, kuadrillan, poteoan, galdetzen dute, ba, zer egiten duzu zure tesian, eta
hortan asaltzen dut eta saiatzen naiz eta bueno, hori helarazi dut Twitterren. Hori da. Eta hori. Lagundu guztidan ba, kide batek, nire taldeko kide batek bat ideiari forma bat ematen, eta bueno, hori ere eskertza berari. Saiatu eta lortu ere, eh? Zorionak. Egingo dugu orain, bai, itzon pixkat, eta oi, argazkitzu bat guztiak batera. Eta neskiak bai. Ere, bai, ez? Bai. Bai, zuek ere, bai, gartzorta biztan zarete. Jarriko erdian, bestela, irabazlea. Uste dut orain pasako dizudala mikroaia izteko. Bueno, listo, orain bai, eh? Amaitu dugu, zorionak berriz irabazleei, eskerrik asko egiten duzuen lanagatik, zientzia euskaraz, hain era polit, erakargarri, ulergarri originalean partekatzeagatik. Segi horrela, hueu beti izango duzue bide lagun, eta zuek animatzen gaituzue horrelako gauzak, txiotesiak eta mila gauzak egitera, eta dozein ideia baldin badukazue kontatu eta martxan jarriko dugu baita ere, bai? Eta, bueno, ba, etorri zareten guztioi baita ere mil esker, datorren urteko ikergazten elkar ikustea espero dugu, eta hoxe izango da gure urrengo itzordua. Beraz, ba, ondo segi eta urren arte mil esker.